Telebistak, kaxa utxorrek, negarrez ikusten gaitu, eta barrez. Unkiarazi egiten gaitu estreinaldiekin, eta desafio lorrezinetan murgiltzen. Ari esker, beste inork baino lehenago ikusten ditugu zenbait gauza. Kaleak usten ditu, familiak biltzen, sentipenak astintzen milaka laguni. Eta hori, guztia da! Euskaltelen guztia telebista, 90 kanal baino gehiago orain hilean 7 € ordainduta. Kontratatu euskaltel.comen dendetan edo 17, 17.